Goizeko 8:28 dira, aurreratu dizugu gaur faktorian gonbidatu izango genuela Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko diputatua eta uztailaren 23ko hauteskundetarako Gipuzkoako zerrendaburua. Aizpuru andere, egunon. Egunon. Zer moduz? Oso ondo, ederki. Zerrendak ja argituta, zuen alderdiak zeintzuk aurkeztuko dituen, aurkeztuko zaituzten, iragarri du asteburuan egin duzu aurkezpena eta berrez ere Gipuzkoako zerrendaburu izango zara. Bai, Gipuzkoako zerrendaburuan izango naiz eta gainera errepikatzen dugu, ez, herrialde guztietan. Bueno, kontinuidadea ematen diogu, uste ondo funtzionatu duen talde bat izan garela eta hortan dagoela arrazoia, ez, beraz oso pozik ze bueno, niretzako ere poza handia da, ez, horrelako bidai lagunak izatea eta berriro ba jarraitzea guztiok benetan pozgarria. Jarraipen irudia eman nahi izan duzuela, amaitu gabeko lanak amaitu daitezen? Ojalá eta guk horretan saiatuko gara, ez? Egia da hainbat lege gelditu direla zintzilik eta garrantzia handiko legea gainera, ba hor dago familien legea, monoparentalak eta horrela kontutan hartzen zituena, adibidez, eta ba ez dakit ekonomia sozialari buruzko legea, hemen Euskal Herrian kooperatibistei eta hainbat eragina egin dezaiokena, ba badaude gauzak aurrera egin alizateko eta bueno, herri bezala ere aurrera begira ere hainbat eremu ere jorratzeko daude, ez, eta espero dezagun, ni baikorra naiz beti, espero dezagun bidea izatea horretarako, guzti horretarako. Arantzaren bat gelditu zaizu legealdi honetan? Bueno, arantzak. Aber, oso legegintzaldi gogorra izan da, eta bueno, pandemia batek jota izan da oso nastuta, oso naspilatu dira gauzak, eta nahiko komplikatua izan da zenbait momentutan nola eragin jakitea, baina nik balorazio oso positiboa egiten dut gure aldetik. Nik uste dut zerbaitetan asmatu badugu izan dela jakitea aukerak aprobetxatzen, eta hori, bueno, ez dakit doai baden edo bidean ikasten dezun zerbait den, ez, eta batez ere hori, ez, orduan arantzarik ez daukat, arantzarik horrela, nik uste dut oso balorazio positiboa egiten dugula eta balorazio horren ondoren uste dut berriro aurkezten garela ba Bizkaitik, Nafarroatik, Arabatik eta Gipuzkoatik goazen guztiok. Aukerak baliatzen jakin izan dugu, baita ere presioa egiteko. Alderri Sozialistari, Pedro Sánchezi presioa egiteko. Baita ere, eta erabili dugu eta uste dut probetxugarri erabili dugu aukera hori, ez? Probetxugarri herrirako, Euskal Herrirako, eta probetxugarri ere jendarteari begira, ez? Azken finean, jendarteari lotutako neurriak, guri hemen Euskal Herrian eragina izaten duten neurriak dira, neurri onak izan dira, eta baita Estatu Espainolean ere, ez? Orduan ikustete bi alde hoiek ustartuta, ba benetan pozik egoteko moduko legegintzaldi bat izan dela gure aldetik, ikusita noski gauza gehiago egin daitezke eta hortan lanean jarraituko dugu. Sánchezekin hitzartutako guztia gauzatu da edo neurri batean hainbat puntutan ez da esandakoa bete? Akordioak bueno, lehendabiziko ura gogoratzen naiz lan erreformarena, hainbeste hauts arrotu zituena, eta hori ez da bete. Ez da bete eta horregatik guke ezezkoa eman genien. Baina, bueno, beste guztian ikuste eta akordioak egin haundi batean onartu bete direla. Adibidez, aurrekontuetan gauza asko lortu ditugu, partida asko izan dira, asko eta asko, eta gaur egun joan dan urtean onartutako aurrekontuak, egia esan, astu ere egiten genitula zenbat ziren, ze diru asko zen eta partida asko eta asko izan dira, ba betetzen ari dira joan den astean hitz egin genuen ministeritzarekin, gauza batzuk horrela bertan bera geratu dira edo aktibitatea geratu eginda, baina ministeritza hoietatik aidia lanean eta betetzen ari dira, orduan oraindik gauza partida batzuk ejekutatzeko daude, baino bidean daude. Guke alde horretatik akordio horrela bai legislaturan lortu ditugunak eta baita aurrekontuetan lortu ditugunak gupozi gaudez, ze gehienak
onartu dira, egin dira, gauzatu dira, edo gauzatzeko bidean dira momentu honetan. Behin eta berriz esan duzue legealdienetan gako izan zaretela eta gako izaten jarraitu nahi duzuela. Horrekin ulertu behar dugu Sánchez berriz ere eskua luzatu dio zuela, beharrezkoa balitz zuen babesa sustengua izan dezan. Noski, baina hori da ardura politiko batetik ikusita, ez behin eta berriro esan dugu, ez ze dagoen alternatiba badakigu zein den, eskuina gainera eskuin muturrarekin batera, ez egotea Madrilen, egotea kongresuko lanak bideratzen. Orduan aukera horren artean noski baietz Sánchezen alde egingo genuke berriro ere. Trukean zerbait eskatuta? Trukean guk eskatzen duguna da ardura eta leialtasuna, ez? Zertan jokatzeko eran eta lehen esan duguna, ba hartzen diren akordioak betetzean, nik uste seriotasun nolabaiteko martxamo bat edo landu dugula legegintzaldi honetan, nik uste errespetua lortu dugula eta errespetu horren baitan esplikatzen direla hainbat lorpen. Izan ditugun hainbat lorpenak, ez. Hasieran horrela hasi ginen, lan erreformarekin ikamika haiekin, baina geroztik gauzak oso ondo joan dira, eta nik uste izan dela azkenean ikusi dutelako gure jokatzeko era ez dela Madrilen ainoikoa izan dena, orain arte, desberdina gara horretan ere, eta han ikusi dute hori. Beraz, baita PP-koek ere gauza bera esaten dute, bueno, hauek hau esaten balin badute, horrela izango da, ez gara ibiltzen bueltaka gauzekin eta atzeko ateak irekitzen, ez? Oso garbi. Errespetua esaten duzu eskatuko duzuela, hori dela trukean eskatuko duzuena, baina proiektu jakinen bat buruan duzu, legealdi honetan adibidez, amaitu da presoen gerturatzea, Euskal Herrian daude, neurri batean, pentsatzen dugu hor ere negoziazioek edo hartu emanek zeresana izango zutela, oraingo honetan badaukazu buruan proiekturen bat, legeren bat, ekimenen bat ezinbestean onartu beharko litzakena. Ikusi behar da, ez nola geratzen den, datorren legegintzaldia, baina noski, gu ez gara geratu, eta momentu honetan bai inpas egoera batean gaudela, ez litzateke logiko izango orain astea legeak prestatzen, baina badaude hor geratu diren, zintzilik geratu diren hainbat lege, ez, eta hoiei bidea eman behar zaie. Eta, bueno, lurraldetasunari begira ere, ireki egin behar da ate bat. Ireki egin behar da gutxienez eztabaida. Ireki behar da eta seriotasun minimo batekin, ez. Eta hori, zintzili dagoen gai bada, zintzili jarraitzen balin badu hor geratuko da, baina ez da desagertuko, eta azken finean, 1978-tik aurrera. Gertatu den guztia estatu espainolean, zerikusia handia du gauzak nola egin ziren momentu hartan, eta gauzak bideratu egin behar dela ere. Lurralde arazo badauka estatu espainolak, Kataluniaren eta Euskal Herriaren eskakizunak eta ez dira geratuko ezer ez balin badute egiten, beraz hori mai gainean egongo da eta nik uste momentua izango litzatekeela baldin eta zenbakiak ematen badute, gai horrei ere heltzeko eta seriotasunez planteatzeko. Horrek esan nahi du galdeketa bat eskatu, proposatu edo negoziatuko duzuela? Ikusiko dugu, ze margena dagoen, asko aurreratzea da, oraindik hauteskundeak ez dira egin, eta gero-gerokoak, baina horrelako, nik uste, bukaeran horrelako soluzio bat izan beharko dula. Bestela ez dago soluziorik. Eskerrarekin eskutik helduta joango zarete senatura, zergatik kongresurako ez? Bueno, desberdinak direlako bikamarak, ez. Senatuko ganbara, nola, lurraldetasunari begiratzen dion ganbara da, eta erakundea da. Eta han jada egin dugu horrelako esperientzi bat, elkarrekin joan gara, hainbat, bueno, eta bozketetan, eta talde bat gara, gerora osatu zena, orduan, bueno, pauso bat gehiago ematea pentsatu izan da orain, nik uste erabaki oso ona dela, ze horrela ja bizualizatzen da hasieratik elkarrekin goazela, eta ez gero, ez. Oso emaitza honak eman dituen elkarlana izan da senatuan, eta beste aldetik nik uste estatuari eta jendeari begira, ez, mezu bat luzatzen diegula, hau da, estaturi gabeko nazioak, indarra dugu eta elkarlan bat abiatu behar dugu, ze gauzak ez dira soluzionatuko, Kataluniak bere
bere kabuz egiten balin badu, Euskal Herriak bere kabuz egiten balin badu, edo Galiziak bere kabuz egiten badu. Momentu honetan, senatari bakarra dauka Euskal Herria Bilduk, diputatuei begiratuta bost dira, badakita aurreikuspenak egitea zaila dela, baina zein da zuk buruan duzun zenbakia, zer lortu nahiko zenuke? Bueno, momentu honetan bi ditugu, Idurre Bideguren eta Gorka Lejabarrieta daude. Zein diran aurreikuspenak, nik uste dut baikor izateko arrazoi asko ditugula, ikusiko dugu ze gertatzen den, egia da, hauteskunde arraro xamarrak izango direla hauek, ze ez dakigu astentzioak nolako eragina izango duen, egia da, oraingo hauteskundetan astentzioak guztiei nolabait jo diela guri ez ezik, ze astentzioa izanagatik ere, handia izanagatik guk igo egin dugu, eta bakarrak izan gara igo egin garenak, baina uda da, uda sasoi bete-betean harrapatzen gaitu hauteskunde hauek eta ikusi behar da jendeak nola erantzuten duen, ez? Ba, nik espero dute gure oraingo, orain arteko hildo hori irabazten eta irabazten eta irabazten, bozkak irabazten ari garen hildo hori jarraitzeak, olatu horre jarraitzeak, eta alde horretatik lehen indarra izango bagina, Gipuzkoan, hiru senatari izango genituzke, automatikoki Gipuzkoan, Gipuzkoatik, ez? Ordun, nik espero dut emaitza hobeagoak izatea, bai Gipuzkoan, bai Araban, bai Nafarroan, eta baita Bizkaian ere, nik uste dut, aber gure aspirazioa batez ere da, eta gure helburua talde parlamentarioa mantentzea, kongresuan, senatuan ere, ba, RC-kin batera, lan amankumuna egitea, eta bueno, indar gehiago izatea, oraindik eta erabakigarriagoak izateko. Izan garena baino gehiago, ze Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren onurarako izango da eta. Boto bilduma horretan, min egingo dizu edo kalterik egin dezake orain ezkerreko alderdiek osatuko duten koalizio horrek, Sumar, Podemos eta beste hainbatek sortuko dutena? Ez zait iruitzen, kalte botoetan. Bai, bueno, guri ez. Bueno, esango nuke ez, seguru ez. Nik uste ikusi dela, orain hauteskundeetan, eragin hori ez da guregan ez du egiten, ez du eragiten. Eta, bai, egia da, tamalgarri xamarra badela, ez, ikusten ari garena egun hauetan, eta gauzak hobetze bidean jarri beharrean, badirudi oraindik gehiago gaiztotzen ari direla azken egunotan, eta hori azkenean tragedia bat izango da, ba, ezker espainolarentzat, ez? Ze giro horrekin jendea ilusionatzea oso zaila da. Kontrakoa lortzen da, ez? Etxipen puntu bat nik uste dut lortzen ari direla. Ea, buelta ematen badioten, ze egia da, PSOE-etik ezkerrera dagoen eremu hori ba indartsua beharko lukela, ez? Eta bai estatu espainolarentzat eta errebotean ere ba Euskal Herritik ikusita ba guk ditugun interesak, ez? Ulertzen dituzu izanen betoak? Inolaz ere ez. Aber, alderdi bat koalizio bat osatzen duzunean, aber, ni ez naiz hartuko orain, ez naiz inor eta ez dagokigu guri beste alderdiek Espainiako ezkerrak zer egiten duen negoziaketetan edo akordio hoietan, ez, baino egia da koalizio batek oso zaila dela ulertzea koalizio bat egiterazoa zenean alderdiei zuke betoak inposatzea, ez, edo pertsona hau posible da ba sartu edo ez, ez. Eta bueno, ez eta gainera, bueno, Irene Montero hori buruz, adibidez, eta da izen, ez da Irene Montero bakarrik, badirudi horrela zeharkako bide batean ere Pablo Etxenik ere betatua izan dela, baina Irene Monteroren kasuarekin ikustete izan dela pertsona bat, ministra bat, emakumeentzat, emakumeen aldeko neurri onak eta sakonak eman dituena, eta eraman dituena, LGTBI kolektiboaren zatere neurri oso onak ekarri dituna, eta bueno, hau horrela izan da, hau horrela da, eta hau ez da iritzi bat, ez, horrela gertatu da, ez, ba, personalki, nik asko estimatzen dudan persona da, balio politiko handia duen persona badela, uste dut, eta miresten dut nola baite ze aguantea izan duen eta izaten ari den, legintzaldi guztian, ba, beraren kontrako erasoak eta irainak, aguantatu ahal izateko benetan, nik badakit zer den hori,
Egin txikiago batean, ibalin badezu, ze Irene Monterorena izugarri izan da, kupidari gabekoa izan da, eta horregatik Irene Montero nere babesa personala izango du beti, ez, jasaten dituen eraso guzti horien aurrean onarte zeinak dira. Irene Monterok sustatu duen legetako batzuk esan duzu translegea izan da, eta jada Núñez Feijóok esan du, bera gobernura iristen baldin bada, bera Espainiako presidente baldin bada, hori ere atzera botako duela. Ba bai, hori da, eskuinak irabazten badu, ekarriko diguna, eta hori bakarrik ez hainbat gai aipatu ditu, ikusiko genuke gure autogobernua nola geratuko litzateken, pensioetan segurazki hasiera batean ez litzateke sartuko, baina hainbat eremu guztiak aldatuko lituzkete, eta egia da nola baite eta guk legegintzaldi osoan Sánchezi esan izan diogu, etengabe esan diogu gainera, eskuinaren aurrean nola baiteko ausardi gehiago behar dela, ez? Beste batzutan erakusten duen Sánchezek erakusten duen ausardi potente, hau, ba, tamales ez du erakutsi, denbora guztian Madrilgo kongresuan legegintzaldi honetan, eta beharrezkoa zen eskuin muturrari aurre egiteko eta topea jartzeko beharrezkoa zen neurri gehiago eta indar gehiagorekin defendatzea hainbat lorpen, ez? Nere ustez, eskuinari ustez epelegi jokatu du. Ba, seguraski bai, eta seguraski beste interes batzuk ere, baina nik uste eskuin muturrari eta hemen arriskua handia zegoen eta dago eskuin muturrari babesa ematea, badirudi orain pixka bat malgutzen ari dela eta peperen aldeko bozka izango dala gehiago boxena baino, gehiago irabaziko dituela, baina azken finean Alderdi Popularra edo boxek eramango duten planteamentuak nahiko antzekoak dira. Batzuk bortizkiago azaltzen balin badituzte ere, ez? Eta nik uste hori leporatu dezaiokegula, ez? Sánchezen gobernuari, ba, posible zenean gauzak gehiago egitea, ba, ez egitea. Eta eskuinak ez du izango inolako erreparorik, ezkerrak bai, edo sozialistek izan duten erreparo guzti horiek, ez ditu izango eskuinak boterea hartzen balin badu. Dira, egun batetik bestera, gauzak aldatuko ditu, eta oso zaila gertatzen zaienak aldatzea, momentuan ez ditu egingo, baina pixkanaka egingo ditu. Azken minutua gelditzen zaizkigu, baina galdetu nahi zu baita ere Euskal Herriko politikari buruz, kontuan hartuta uztailaren 23ko hauteskunde horiek, ba neurri batean, baldintzatu dezaketela, hemen izango diren akordio batzuk, adibidez argi esan da, Nafarroan eta Iruñean, nola jarraitzen ezarea gertatzen ari dena? Bueno, ba, ez dakit gulasai gaude, egia da, Gasteizen, Iruñan, Gipuzkoako Foru Aldundian ba, toki batzutan lehenengo indarra izan da ere, ba, horrelako ba, politika baztertzaile bat jarri nahi zaigula, jendeak hitz egin du, azken finean gauzak hain sinpleak dira, ez? Jendeak hitz egin du eta ba, politikari guztiak esaten zutena kanpainan, bueno, azken inkesta izango da benetazkoa, eta jendearen inkesta da balio duena, ba, zer gutxi hartzen dute kontutan batzuk, ez? Eta orduan ez dakit, ba, Iruñako kasuaz galdetzen didazu, ba, bigarren indarra gera, lehen indarra eskuina da, guk hasieratik guk bai esan genuela eskuinari ateak itxiko genizkiola toki guztietan, besteek ez zuten esan nola egingo zituzten paktuak eta ikusten dezunean ba paktuak bigarren indarra edo indar nagusia izandakoan ere Gasteizen bezala edo Gipuzkoako Foru Aldundian bezala ba horren kontra bideratzen dira eta gainera sostengatzen dira la hori egiteko Alderdi Popularraren ba eskutik ba bueno zer nahi duzu esatea ba kostatzen zait ez horrelako kalifikatibo borobil bate bilatzea, baina egia da, nik uste jendeak ikusiko dula, eta nik uste ez dala gustokoa izango hainbat bozka eman dutenentzat, eta beraiek egingo dute balorazioa, gu lasai gaude, azken finean ez dira ulkiak behar ditugunak, ez gaude horren atzetik, eta alde horretatik ulertu daiteke gure lasaitasunak gauzak, ondo egitaren aldekoa gara, eta ondo egiten ari garela ikusten ari gara. Beste gaizki egiten balin badute, beraiek esplikatu beharko dute, zergatik egiten duten. Itz horiekin ulertu behar dugu egintza jotzen duzuela Gasteizko alkatetza adibidez, edo Gipuzkoako Foru Aldundia, naiz eta bi kasu horietan lehen indarra izan,
ez dela zuek idatutako, ez direla zuek idatutako erakundeak izango? Inolaz, zerez, azken minutura arte, eta atzo Joseba Asironek ere esan zuen bezala azken minutura arte, ba, borrokatuko gara, ze uste dugu, gure hauteslegoari ere zor diogun zerbait dela, ez defendatu egin behar dugu gurea, baina esplikazioak besteek eman beharko dituzte, eta ikusita prensan ze argudiak erabiltzen dituzten, bueno, argudio gutxi ikusi dut egia esan, eh? Ze oraindik ez dut esplikatzen zergatik Maialen Iriarte kendu behar duten Gipuzkoako Foru Aldunditik, zergatik Rocío Vitero kendu behar duten hortik. Horrelako argudiorik ez dut entzun. Ba, bueno, nola ulertzen duzu, entzuten duzunean, adibidez sozialista entzuten diazunean, ez dutela zuekin Euskal Herria Bildurekin akordiorik egin nahi Gasteizen edo Donostian, baina gero zu zeu Madrilen eta Alderdi Sozialista Nazionalarekin akordioak egiten dituzunean. Bai, bueno, ez dakit grazia, ez dakit hitza den, baina, bueno, egia da kuriosoa dela, ez, eta txokantea, baina politika batzutan horrela da, ez, eta ezakit, hainbat jendei ulerte zeina egiten bazaio, eta, bueno, ondo irutze zaitu ulerte zeina izatea horrelako jarrerak, eta malez horrela. Horrela izaten da. Guk akordio asko, astero, ikusten ez dianak, lortu ditugu. Joan den astean, oraindik Madrilen diputazioan permanente bat zegoen, eta bueno, ba, han ere gauza batzun eske momentu hartan erabakitzeko etorri zitzaizkigun, eta bueno, pues, ba hori ez, horrelako paradoja hauek, ba, egun batetik bestera, ba, gauzak aldatzen diala, eta seguraski hauteskunden aurretik, ba, jarrera bat izaten dutela, eta hauteskunden ondoren, ba, beste jarrera bat izango dutela, eta kontrakoa, ez? Hori gertatzen da, eta ez da ona hori gertatzea, ze azken finean horrek eragiten duena da jendearen gandez konfiantza, eta gero ahoa betetzen zaigu esatea, ba, jendearen deskonfiantza politikarekiko rekuperatu egin behar dela, bueno, gauza hauekin ez da rekuperatzen. Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako zerrendaburua, uztailaren 23ko hauteskundetarako kongresurako zerrendaburua. Eskerrik asko nahi duzun arte. Eskerrik asko.